Entzungo dugun olerkia, aurrekoa bezala, Aurelia Arkotsak idatzitakoa da. Olerki hau Ataria Antziak liburuan argitaratu zen eta bere izenburua haue da: Untzi utxa. Olerki honetan Aurelia Arkotsak erromezaren ametsa eta uso zauritua alderatzen ditu. Biek egan egiten dute gaixotasunak lurrera ekartzen dituen arte. Olerkia nik esango nuke kolpeka idatzita dagoela, arnazestuka. Erromesaren ametsaren eta uso zaurituaren gaixotasunak aginduta bezala. Entzun, entzun arretaz, oso olerki polita da eta. Ni, banoa, aio. Romesaren ametsa telatu gainetan barna doa egaka ibai zabal zabala baino urrun ago ego Romesaren ametsa espaloi zikinean pausa pausatu da doa ibai zabala baino urrunago ega ega Erakar erromesaren ametsa, uso zauritu, doa, erraka, doa, erraka, doa, urrun. Eta erori da, erori, uso zauritu, uso daldartxu, ene zangoetara. Eskuetan hartu, hartu, eta atxiki, atxiki, atxiki dut, atxiki. Usoa, uso, usoa, daldaran, daldara hundi batean, pultsoaren pumpan, joan, badoa, joan, joan, azken xotinean.